Gogoratzen Angela Davis Euskal Herrian egon zenean, zaila da deskribatzen horrelako emakume borrokalari hamaika hausnarketaren sortzaile izan denak zer ekarri zigun, ez? Eta handia izan zen, baina oso handia izan zen ere inguruan sortu zen guztia eta hemendik ere abiatu genituen hausnarketa guzti horiek. Eta guretzako bihotzean gordeta daukagu, ba, larun bat goizean sortu zen hausnarketa, indar eta gogo guzti hori. Eta nolabait hori biltzen saiatu gara, irla bat izan ez dadin, hain zuzen aurrera begirako tresna bilakatu nahi dugulako, ez? Ba, bertan sortutako hausnarketa guztiak izan daitezen pizgarri, ba, momentuan ditugun hausnarketak bai boteretzeaz, indarkeria mota ezberdinez, ditugun erronkez, ba, aurrera begira jartzeko, ez? 26 emakumeren gogoetak bildu ditugu, bertan hitz egindakoak dira gehienak, baina horretaz gain, faltan sumatu genituen beste batzuk ere ba, sartu ditugu, eta mila esker, beraiei guztiei, txosten hau ba, egiten posible egin duten guztiei, eta, bueno, hiru egun horietan zehar lanean egon zirenei, ez? Baina esan dakoa, estatikoa baino mugimendurako tresna izatea nahi dugu, hausnarketa piztea, eta nahi baduzue, ba, deskargatu, Iparregoaren, Ernairen, Euskal Herriko Bilgune Feministaren eta Topatu Proiektu Komunikatiboaren web orrialdetan topatuko duzue. Deskargatu, hausnartu, zabaldu, zaindu, dastatu eta tapizgarri izan dadila irla batez izateko eta aurrera begira urratsak egiten jarri ditzagun.